Dantzarisek gaur dantzatuko daben ordena, Gipuzkoako dantzarien biltzarran egoitzan azaroan 8an eindako sosketan erabaki izan. Beraz, beste barik, txapelketei hasiera emango zau. Lehenengo bikotia, irtendeia holtza gainera, Nora Izpuru eta Iker Zabala, azpeitiarrak. Nora Izpuru eta Iker Zabala, 13 urteko azpeitxarrak ditu. Hain zuzen bere herriko txapelketan parte hartu zeben lehenengo aldiz, 2016an, Santo Tomas egunian. Eta ordutik ona, hainbat txapelketetan parte hartu izan dabe. Eren irakaslea Luis Alberdi da.